Zuk uste zigorra izan dela? Jakina, alkoholemia kontrolean positiboa mantzen nuen eta. Zeletxe txarra pote pare bat besteik ez zian izan. Lau kubata. Hemendik aurrera autoestopez mugitu beharko dugu. Hobe garraio publikoan. Nik ez daka sentimorik ere. Ez da nik ere. Josema. Hello, Pintxo eta Potxe. How are you? Osorik heldu altzeate ordizia zuen bidaia txorren ondoren. Bani hemen naukazue, Irlandan, ginez eder bat hartzen. Badakizue gaur, asteazkena, iraiaren 7, ordiziko jai nagusia dela. Euskal Jaietako jai nagusia, azoka berezia. Bertan ateatzenan gaztaia, Euskal Herriko onena izaten da. Eta nahi detena da, irabazlea ateatzenan gazta hori neri eskuratzea. Irabazlea ateratzenan gaztaia, ez beste bat. Ulertu ezue? Haitu ezue? Bueno, patentu zibili eta gaztai hori ikarria zuen. Over and out. Zer esan du? Gazta irabazlea lapurtzeko? Bueno, lapurtu ez du esan, Lortu esan. Lapurtu. Ba bai. Ero batekin autoestopez etorri gara, ez dugu sentimorik ere, eta orain, ordiziako perillan, gazta irabazlea lapurtu behar dugu? Ba bai. Hazen miserable paria. Pintxoa eta potea. Bueno, zein da plana orduan? Bi ikerketa lerro irekiko ditugu. Zu iparraldera, eta ni hegoaldera. Ja. Eta nun elkartuko gara? Mendebaldean. Ekialdearen beste norakoan. Bai, zentro inguruan. Ja, bale. Ados. Bueno, ba. Orduan, jazta. Hobe eran jau. Bai, jau. Zertan gauditza. Eta zukua. Ni iparra noreaka da. Iparra arutza. Eta zu zaitezu hemen, segi arutza. Dukungo nahiz arutza. Segi. Zelan bituten zuen, da zelan mugitzen zaten jakei gauaren erregina. Martxa, ban, txiki, ban, ritmos betetarako, ban, akabu bako, dantza. Aizu, delikatuz irakurri kanpoan, da zer dago?
Bueno, hau interpretazio zentro bada. Hemen daukagu alde batetik Ordiziako turismo bulegoa, gero pixkat eskualdera datozen bisitari jarreragune bat, eta gero orain gauden tokia elikadurari lotutako gune bat. Hemen bertako produktuak sustatzen ditugu, eta orduan elikadura osasuntxua eta bertako produktuak lantzen ditugu, bai. Ederki. Aizu, eta Euskal Azokari daukionez, hemen Ordizen egiten den Euskal Azokari honi daukionez, ze kontatuko diguzu? Sasan edote, badakite hor Juan Alaloka hor ingurun zehosak bultzatu dintzuela, edo hori horrela da? Hala da, bai. Ordiziako azokak, bere jatorria dauka 1512an, hemen sute bat egon zan Ordizin, eta garai hartan etxe guztiak egurrezkoak ziren, orduan nahiko sontxituta gelditu zan herria, eta badirudi hemengo pertsonaia bat Juan Alalokaren gortean lanean zegoela, eta berearekin harreman nahiko ona zuela. Eta orduan horren bitartez, lortu zuen Ordiziak asteazkenero zergaz kanpoko azoka bat egiteko baimena. Aizu, eta ulertu dut ere hemen gazta kofradia hemen ere badagoela, zukidea zarela, ezta? Nik idea naiz, bai. Eta hemen ere baduzue... Baditugu beraiek utzitako hainbat elementu. Goiko solairuan. Goiko solairuan. Eta ikusteri badugu? Bai, noski, ungo geha. Urtero gure festa izaten da kofradiaren kapitulua, deitzen dana. Eta kapitulu horretan egiten dira ni bezalako kofradeak, lan egiten dugunak kofradiaren barruan, eta gero beste batzuk ohorezkoak edo direnak. Orduan, beraiek egiten dute juramentu bat. Eta juramendu hori izaten da, noski Zabalgaztaren alde egingo dutela lan, eta emango dutela ditzera, eta bar. Hortaz aparte, gero ematen diegu, kapa, guk jazen dugun kapa tipikoa, eta gero baita ere domina bat, ikusten duzu gazta itxurarekin. Gero hau da urrezko gazta, hau da sari oso berezia, hau da Ordiziko gazta lehiaketan 3. aldiz irabazten duen hartzaia ematen du urrezko gazta. Eta badaude batzuk, irabazi dutenak, baina ez da erreza. Azken galdera badaukat eta niretzat oso interesgarria dena. Aizu, orain momentu honetan gaztak, lehiatu behar duten gaztak nun daude. Eta bereziki irabazi behar duen gazta hori ere horien artean egongo da, ezta? Noski. Eta nun daude gazta horiek momentu honetan? Horiek egoten dira oso ondo gordeta, baino ezin da esan nun. Ea norbaitek euki behar duen tentazioren bat, eta bai. Nere kasuan jakin gina besterik etzan. Ja. Leire, mila esker. Zuri. Mila esker delikatu zau erakustegatik, eta, sorte hon eta izango gara beste baten. Osondo, beste bat arte. Vale. Agur. Aio. Nola zen enborretan goroldioa, hemen adar gainetan da, hola, ost. Ustia! Oi, txerripuska. Apa, egun hon. Zuke ez tezu jakingo iparraldean hon da hon? Ja, klar, bai, zuke eskurrak bai, baina euskara ez, ezta. Zuk baldakizu, gazta bat, nola, lapurtu, Brian Curring. Apa, nor da bilor? Apa, Andoni? Sara, Kozar aktorea. Baina zer tzabiz? Bueno, hementxe histori luzera da. Ondo zaude? Bai, zuen zer zabiltzamen. Ui! Bai, bueno. Bai, txerrin kulpa, Bai, ni dutxatu berrian, ez? Eta zuen zer zabiltzamen? Ni hemenga naiz, Andoni, hemendik 5 minututa oinez. Bai? Hortxe jaiotakoa, eta nio jango askotan etortzen naiz, paseatzea eta pintxo onba jatea. Hemen pintxoak ere jatea? Ez ez zuzen parkeala? Ez. Ja, torri, akutsuko izut. Baina, gozen. Beira, norratera den. Baina hor, behan zeon txerria da. Txantxo deitzen omen da. Txantxo? Txantxo. Argentinarrek Txantxo. txantxo ditzen dietelako eta...
Posi aukiko dut, eta pintxo bat jate atorriko zen. Bai, eskurren bila, edo. Txantxo! Igual zurean nahi bat jango dugu, baina... Ez esan hori. Bakizu ba. Seguro, bai? Urdai azpiko edo nundua. Jo, Andoni, hori pixka krudela izan da. Txantxa da, txantxo. Ni ere hemen txerri izango nitzake, eh? Bai, ala. Hau izango nitzake ni hemen, Bai, bai. Eski hor dizin kalidadea dago, izu. Ikustea, argi dago. Argi dago. Iñaki, kaixo, zemoz. Ondo. Beira, Andoni, karri Apa, zut. Iñaki. Kaixo. Bueno, zein da Sarari hainbeste gustatzen zaion pintxo hori? Ba, gaur prestauko dugu olagarro pintxo bat, baina da gure kartako plater batena txikian egina. Zeberari gustatzen zaio asko, eta orduan egingo dugu. Da kartakoa, baina prestatuko dugu pintxo erara. Eta lagundu dezakegu? Noski, zuek zukaldatuko duzute. Bai? Zuek zukaldatu, gero enplatatuko dugu gure artean, eta jazta, bale? Ederki. Baitu, hau da tuberkulo pure bat. Tuberkulo patata, boniatoa eta txiribia. Txiribia ez da ezaguna agian, da olako azenario itxurakoa, baina pizkat azidogoa. Da oso gozoa. Eta hiruak daude Hori da, dare irakita, eta gero triturauta mantekia pizkati. Gero lagarroa, edago irakita bakarrik, eta gero zukaldatuko dugu gizo honen barruan. Gizo hau da, irugiarra, olagarron ure, eta pimentoia. Vale? Eta hau da, zagar bat. Bakarrik zagarra, bota diogu aurreko egunetik. Hemen irugia arrasari geha, eta hemen ikusten nahi txerria, ez da agian sensible izango da. Honek ez dakiz etorkizun izango dugu. Ikusiko dugu. Eta jarri dugu ardo tinton, Hori esan manizun, sagarra egun bat berezia. leno, Vale. nolabait esaten da osmotizatuta. Jartzen dugu bazio makinan, Bai. kentzen diogu airea eta esaten diogu ardoa barra. Vale. Eta gero, hau, proba da, hau da txerrin azala. Deshidratatua eta frigitzen dugu eta torrezno bezalakoa egiten dugu. Vale? Hau da, frigitzen Hori da, behitu, probatzen. Nik hori probatok eta... Ai, Zeona, ai, mazata. Zer dela eta olagarroa itxasori gabeko herri batean? Ez dago itxasoa, baina beste dana bai dagoela hemen. Bai. Orduan, nolabait arraia behar dugu, edo itxasoko gauza behar ditugu naiz eta baserri baten egon. Eta orduan nik uste oso garrantzitsua dela, ez bakarrik hemen egin txuleta, haragia eta lako gauza, eta nik uste arraia sartzea, eta azken finen ez da dugu itxasoa, baina Donosti dago orduerdi batera. Ja, ez da baino oso gertu Hori da, hori da. Eta da pixkat Mari Montaña deitzen den olako nasketa bat. Ondo, ondo. Bai, aziko gera jazuzenen. Beitu, hau piztukoet. Vale. Hau da okeuia beroa. Egingo dugu ia bakarrik enplatauta. Hau berotzen denen bota behar dezue hemen olagarroa eta jun mugitzen, berotu arte, bale? Eta bitartzen zu nahi bezu, hori da. Bera pixka bat... Bai, mugitzen pixkata. Eta nahi bezu behitu, egin dut proba bat. Hemen nahiko gaztea zeaterenak, ez? Hemen lan egite duzuten. Bai, zaharrenak dauzke 26 eta gaztenak 23. Oso gazteak, bai. Eta zer dela eta bururatu zitzaizuan jatetxe hau hartzea? Ba, gu etorri gara Basque Culinary Centerreko lehenengo promoziotik, eta proiektu bezala, udaletxekin batera, Ordiziko udaletxekin batera, ba, Oiangu berpistea izan zen bere egin nagusia. Ze hau egon zen abandonaturik da eta jende gutxi zetorren honea, azkenean jatetxe baten bidez, lortu nahi deguna da, jendea berriz honea etortzea, parkea aprobetxatzea, ze honak horrelako leku ederraz dago ia inon. Orduan aprobetxatu behar dugu honako parke hau. Lortu da, gainera, nabaritzen da. Hauek hasi zirenetik, jende gehi etortzen dela hoien gura parkera, eta eman diozue bizi berezi bat. Lehen zeukena. Bai, lehen zeukiena, gu ez dugu ezagutu, zer gainera ez gara hemengo, baina ja finkatu gera ja Ordizin eta dana, eta pixkanaka bai aurrera dijola, eta oso pozik gare. Bai, ez kezkatu, da garrantzi, pegatzea, gauzak pegatzea da oso garrantzitsua. Bai, Gero ni garbituko ez kezkatu, ze hor dago zapore, bale? Itxaliko eu, eta entzen platatzea, da oso erreza, bale? Lehengo, zu, bitu. Jarri lagrima bat da. Vale. Arno leite dezun. Hori da, apoiau, hori da. Hola, nahiko? Kendu bai. Bale? Artea, Bai. artea. Orain jarriko dugu hau. Hemen. Tunik ingo ez, pixkat zaila da. Iak entzako pintzakin. Zein da zuen filosofia hemen? Beitu, Zue horrelako... gauz oso garrantzitsua. Lehenengoko gure lurrak zaindu, jende danontzako oso zein, eta gu pozik egon egiten dugunarekin. Nik uste hori dela hiru gauza garrantzitsuena. Ez da gutxi, baina erraza. Maite badezu zure lana, maite badezu den, jisten gara aztezkenero azokara, gauzak erostera eta nik uste hori oso garrantzitsua. Gero lagunak gera, hori oso garrantzitsua. Batzutan bai darela pikek eta lako, baina nik uste sanoa dela. Jo zein familietan bezala. Eta jendea oso pozik dago. Eta hori da, guretzako jisten genen herrira, eta oso ondo bazkaldu eta gaur horrelako gauzak dira oso garrantzitsu. Fakturak oraindu behar dira, baina jendeak ere pozik. Hori da, baina faktura ja pagatuko dira. Eta orain nahi badezute, Jarra pintxoa, Pintxo, puska. Eta erraza. Hau, Osea, hau, zera, lagun bakarrentzako? lagun bakarrentza. Hori ondo nintzako da, zenik askotan jandet.
Denek Hoi probatuko. bakarra falta, no? Denek probatu beharko dugu. Claro, ogia da torreznoa. Azkenean pintxo bat beti izan da ogie, eta zuze barrun, baina, karo, Pintxoaren ogia datorrez. karo, zera krujientea dauke hor, gero, olagarroa goran, eta purea beran. Venga, Andoni, beldurripe. Orain desmontatuko dudan Ai, oso. eman parte. Hoi, puskatzeko dago, Horretarako dago, Claro, itxura da azirakoa. hori da. Denetik hartu behar da Denetik pixka bat? impresioa. Bai, Iñaki, denetik nik pixka bat. hartuko nuke zagar pixka. Hola perfecto venga, daukezu, perfecto. justo. Ai, sagarra kontzaizu. Ona, ez da? Primerakoa. Bueno, mutiak sentitzat, baina nik, hon barra dauket. Bai, eta zuen irekin esan doni. Iñaki, Bueno, imuxu. esker mila. Mila esker, eh? Osato. Bakizu, No, esterren. bai. Bai, Ah, sigo, bai, bai, bantxo. bai. Bueno, Iñaki, Eskerrik horrentze, bueno, apuntatu nire kontuan, eta... Vale, perfecto. Sara, Ondo. Sara. Ahí. Sara, eso, iparraldean nondik dagoen, bakizu? Iparraldea? Bai. Ba, metaforikoki zure nahiak eta desioak dauden lekuan. Ze polita esan duzun hori. Venga, guazen, Andoni. Venga, Andoni, ordeziko kuadriakin gatu nahi zerrinda, venga. Eizu noa baita ematea? Zentro ingurura edo. Venga, ba, guazen. Gipuzkoako herri politxena ikustea. Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. Venga, Andoni. And I don't know if I'm being foolish, don't know if I'm being wise, but it's something that I must believe in. Andoni, jepa, haizu, ezer aurkitu duzu? Metaforikoki ari bazara, zure desio eta nahiak dauden lekua izango da, ezta? Haizu, ezer aurkitu duzu iparraldeko ikerketa lerroan? Maitasuna. Nola? Some people stand in the darkness, afraid to step into the light. Some people need to help somebody when the edge of surrender's in sight. Don't you worry, it's gonna be alright. 'Cause I'm always ready, I won't let you Asier! out of my Aitor Burundarena, zer moduz? Ondo, Asier, baina entzun, zer egiten duzu hemen nire herrin? Bueno, ba, egun pasa. Utzi umekerik, eta nik emango izut idea hon bat. Zure zai egongo naiz hor beran daun Altamira jatetxen, eta hori baino askoz hobea dan zerbait egingo dugu. Hor dao sukaldari egundoko bat, paella egundoko egiten du, eta bi hau tasatuko dugu, bale? Ja, baina horrela? Bai, holaxe, fenomeno! Forever and always, I'm always here. Forever and always, I'm always here.
Asier, Aitor. Asier, baina aldatu intzea azkenen. Bai, nengoen oso itxuroso eta bakizu, ba ez Ba, ere. pena da, Bueno, zure iritzia kontutan bai. izango dut, baina, bueno, beste batzuek agian beste zer esanik Ba, izango irabazi jentzen duen, Bai. Bai. Bueno, eskerrik asko, kontuan izango dut, Bueno, Aitor, zer modu, zertan zabiltza orain, musikenen irakasle jarraitzen duzu? Bai. Telebistan jarraitzen duzu? Ba, telebistan ezer gutxi. Telebistan atatzen naiz tarteka, baina izaten dira normalki errepikapenak eta horrela. Eta diskorik atera duzu edo ateratzen zaude? Iaz eta urten arte disko pare bat atera dut, eta bat Gariko Izmenizabal txistularikin, eta gero beste bat kontemporaneokoa nik egindako obrakin, eta, bueno, bai, martxan. Zuk egindako obrakin, hau da? Bai. Zuk konposatutako abesti egin? Bai, bueno, berez nire ikasketak izan zen akordeoia eta konposizioa. Eta gertatzen da, konposizioa, nik ikasi nuen konposizioa, da kontemporaneoa deitzen zaion estiloa. Eta jende gehienontzako oso arraroa gelitzen da, oso martzianoa da. Eta horren ez da, nire alderdi hori ez da hain ezaune. Aiba! Juanan, beira, aurkeztuko dizut. Beira, kaixo Juanan. Ba, kaixo, Asier. Oso ondo. Gizon hau da, Juanan Jimenez. Kataluniarra da eta prestatzen du arroza egundokoa. Bai, Bai. Arroza, nire plateren artean gustokoenetako bat. Bai. Aizu, erakutsiko alde guzu arroz hori nola prestatzen duzun? Noski, etorri nire sukaldera. Oso, ondo? Guazen, bai. Bueno, Aitor, bamentxe gaude barreran. Hementxe, barreran. Ez dakigu zezena pasako dien, Ai. baina, bueno, paella bentsat pasatzen ikusiko dugu. Bueno, Juanan, nolatan Kataluniatik etorritako Tosa de Marretik, ezta? Etorri zara, nolatan katalan bat hemen Ordizin arroza prestatzen, zergatik? Bueno, jo vaig conèixer una noia d'aquí d'Ordici i, bueno, llavors em vaig venir a viure aquí. Beraz, maitasunak ekarri zuen, Juanan hemen Ordizira, oso ondo. Bueno, eta zeintzuk izan dira zure maisuak sukaldean? Al principi vaig començar a casa, amb la família, bueno, era molt jovenet, i bueno, teníem un restaurant allà davant de la platja, davant de mar, i bueno, hi fèiem molts arrossos i peix i marisc, i bueno, això va ser el començament. Vaig estar uns anys allà i més tard vaig anar a estudiar a Barcelona, a l'escola de cuina. Quan estudiava, doncs treballava a Barcelona i a l'estiu treballava en un hotel a Lloret. Vaig començar a treballar fora de casa. I allà, doncs, el Juan Carlos I vam coincidir amb el casament de la infanta Cristina, venia al Barça, bueno, el teníem allà, i bueno, gent polítics, teques, i bueno, aquest tipus de gent. Bartzelona guten zala, ni atletik zaila naiz, eta ez dakit nola etzion paella horietara, ez dakit zer bota hauek, bueno, Aitor, ikusten duzu, Euskal Telebistan hemen, katalanez eta euskeraz, nola uztartzen ditugu bi hizkuntza horiek, Oso ondo. Eta arroza prestatzeak orduan, modu berezian prestatzen duzu, orain botatzen ari zaren hori berezia da, edo zenbat minutu egongo da orain hor irakiten? 10 minutu hemen, eta gero 10 minutu labean. Bale, osake, beraz, gero labera sartu behar dugu. Bale, bueno. Labean, nuke sekula paella bat labean sartuko, baina hori izango da bere sekretuetako bat. Bueno, eta hau, jan besterik ez dugu egin behar, ezta? Bai. Ikustagun, mendik, adibidez? Bueno, ea ba. En nahi zerreko, ezta? A ber, hemen... Nik probatuko, pixkat. Oso na. Berua dago, Bai. Baina... Haze zaporea daukan. Ze berua. Berua, esan dizute, abisatu dizute. Berua, ez da berua, ez da ezer. Baina, bai, berua. Oso ona. Zorionak. Bueno, eskerrik asko. Ez, oso ona, zapore aldetik eta oso indartsu, ez da, nola,
itxaskien zaporea hor, tak. Ba, eskerrik asko, eta... Eta beste bat arte, eta zorionak, Ona, Oso ona, Aizu, Aixer. Bai. Lehen, salto egin ezinet utzi zaitut, ezta? Bai, toboganean. Ba, orain ez da bakarrik utziko dizutela salto egiten. Lagundu egingo dizut, musika jarriko dizut. Bai? Nere soinu. Primeran. Bat, bita hiru. Maite nau? Ez nau maite. Maite nau? Ez nau maite. Maite nau? Ara? Barkatu, zu Amaia Erbina zara, ezta? Bai. Errugbi jokalaria. Jarraitu merra dokut entrenatzen. Ah, bueno, zu nik ere ingo, Bueno, Amaia, zu nahikoa, Gero kirol pixka, ibiltzen jongo baina, Vale. nahiko kirol indio. Zu Rio de Janeiroako joko olimpikotan parte hartu duzu, ezta? Hori da, bai. Eta, ondo, gustora. Izugarri izan zen, bai. 7. postua lortu genuen, Zazpigarren? diploma. Diploma, Aizutan posible alda. Bizitza normal bat izan eta eliteko kirolari izan. Bueno, segun eta zer da zuretzako bizi normala. Nerea ez da Niretzat normala. goizeko 8 esnatzea, gozaldu horretik horrika egin, gozaldu, entrenatu, bazkaldu eta berriro entrenatzea, niretzat bizi normala da, zuretzat? Eta Bueno. nire ustetan kaltegarria inkluso. Bueno, segun eta ze ikuspuntutik ikusten dezuna, zenen. Bueno, aizu ez dakitu hain ja kirol desente indeu eta zemuz, hidratazio pixka bat edo, taberna batean. Bueno, nik barkatu baino, eliteko kirola exigente da, nik ezin dut junoen taberna batean, nik segitu bat dut entrenatzen. Sentitzen eta, Andoni? Bai, segi zu aurretik, gero ni... Eno maite. Bota? Ketu edek. Bai, ez da? Osatzen zake. Bai, oso na. Eskerrik asko. Gero pasako gara hemenik. Ez da zaharra gore bazukeat, Ondo, honekin ondo. Dana, azala ere, Lasai. Vale. Hasiko nahi de? Ez. Bueno, venga, bota. Gaina ez dauke, zera kiloiet ez daukek eta. Ez. Behar de pixka, tripa pixka behar de. Ez, tripa. Bueno, eskerrik asko, Kontxo. Ze, Andoni? Gozetuta? Ez dauka zenturik. Bai, badakit. Misio arriskutsua dugula esku artean, baina orain ezin gara atzera bota, Andoni. Txin, diruaren hotxa, horrezek ematen dit maitia, bihotzian poza. Andoni, zer duzu? Ez dut iparra aurkitu. Ja, bueno, nik egoa ere ez. Egoa? Egoak ebaki banizkio, Andoni, zer duzu? neria izango zen. Baina zer du? 3. zatiare beharra daukat. Zei dugarren zati. Andoni, baina ze?
Kaixo, egunon. Egunon. Ni Asier naiz, Ni Borja. Borja, oso ondo Borja, izu behira, goze zamorratzen nago, eta hemen, ze gomendatzen didazue? Pintxo berezirik baduzue? Pintxo izarra daukeguna da, txerriankak, foaz beteta, ontxokin. Dala, kategorizko pintxo. Bai, hola, entzun da, bai, eta izu, atrebentziaz bada, erakutsiko didazue egiten? Bai, pasa barrua. Bai, zukaldea, hemendik? Pasa, bai. Oso ondo. Bueno, ba. Bueno, Borja, hemen gaude zukaldean, eta... Hemen txerife, Juanjo. Juanjo. Nere aike. Bueno, eta nolatan hemen Aldasoro taberna honetan kaskeria eta zergatik, zer dela eta? Aurreko jabek, asko ibiltzen zien honekin, eta jendeari asko gustatu zitzaion nola elaboratzen zituen eta nola zijoan aurrera. Guk hartu genuen taberna, gauza bat eskauziguna aurreko jabek, zan kaskerikin jarraitzeko, bai. Zala plater oso importantea gure hemengo ingurun. Bueno, momentu zai da ezurrak entzen, da zeak, ezta? Bale. Eta zu ere hemen lanean ibiltzen zara, noski? Bai. Beraz, familia zaudet hemen, ez? Bai, familia guztia. Izeba, ma, amonar etortzen da lanea askotan, danetik. Behin, horrela ja, behin esurtxoak eta kenduta, zer egin behar da? Zein da hurrengo pausua? Zera, foaz bete. Foaz bete. Bueno, hau izango txateke. Onjoak. Ontxo eta foa arteko ja nasketa inda dauke hor. Bale. Beraz, hau egin, behin hau nolabait zatitu eta txikitu, ezta? Eta zartagitik pasa. Zeu zeinuna. Bale, orduan hau ja, zartagitik pasatzen da, ezta? Bueno, beraz... Horren gainean, baina... Rulotxo bat egiten da orain. Ja, rulotxo. Dana gero, dana batera jartzeko. Bete, oso. Bueno, behin rulo hori eginda. Honen frigorifikoan sartu. Frigorifikoan sartu. Ja. Horrez egiten du. Kompakto gelditzen. Ja, nola beteko gogortu egiten da, eta dena zapatuta gehatzen da, oso. Zartagia berotu. Zenbatean hon behar du, Oskailu barruan? 5 ordu. 5 ordu? Bueno, telebistaren magia, 5 ordu pasa dira, hemen egon gara 5 orduz, jakina, eta hemen txedugu, ja, prest. Bueno, haizu, eta ze genero mota erabiltzen duzue? Hau da, hemengo generoa, o nonbaitetik hartzen duzue? Bertako generoa erabiltzen du gehien bat. Egunon! Bueno, kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Zu zintzea? Asier Otordutik. Asier Otordutik. Hau zer da, banatzailea izango da? Banatzailea, bai. Da, zuk hornitzen dituzu, eraz, olako produktu ez? Bai, iberriko embutidoa, arabi iberikoa, kontserbak, ardoa, kaskeria. Aizu, galdera badaukat, zergatik ordizetarrei asa deitzen zaien? Zergatik? Behasengo direla, bareak. Behasengoak bareak eta hemengoak asak. Ja. Bueno, baina nik dakidan puntura arte, bareek asa jaten dute. Horrela, Ja. Eta lazkautarrak antzarrak. Antzarrak. Bueno, oso ondo. Behin behasaina baldin bagoaz, galdetuko dio beraiek nola ikusten dira. Bueno, hemen txai ginen behira prestatzen, Segoxoa, Bai. Landalan. Hori da. Betiko martxan. Bueno, orduan arrautzatik pasa, irina ere, irinatik pasa dugu, ezta? Ondo berotu. Eta hau da... zer dugu? Semilla arteko... Amapola eta sesamo. Irinatik pasa ditugu, ezta? Krujiente pixkat emateko da. Krujiente pixkat. Irinetik pasa ditugu, gero arrautzetik, eta bain sesamo, amapola eta... Oso ondo. Eta bain, olio oso beroan. Oso beroan, sartu? Oso beroan. Vale. Eta hor, sagarra ere frigitzen jarri dugu. Bai, hoi da. Eta hau, eskatuta berehala prestatzen duzu edo prestatuta egoten dira? Momentuan egiten ditu. Hortako daukeu Juanjo beti hemen zukaldean, lan da lan, beti. Bai. Esan genezake bukatuta dagoela, ezta? Hori da.
Orain saltsa da hori? presentazioa. Zea, bizkaitar saltsa. Bizkaitarra. Bale, oso ondo. Ez da dila inoiz falta bizkaitar saltsa. Bueno, Asier, zuk probatu dituzu hauek, bai? Bai, eta oso oso nahi dau. Bueno, ointxe ere probatzeko aukera. Hementxe. Prest. Guazen probatzea. Txe. Ahí ba. Oh! Oso. Oso ona benetan, Bueno, topa indezagun, Eta zorionak. Eta zuen noa zoaz, Asier? Aramako frontoia noa. Bai? Bai. Begira, ez dut arama ezagutzen. Zurekin joan naiteken? Bai, bazen. Bale. Pelota gustatzen zaizu? Pelota? Bai. Hangoa da. Bai, Iker. Egia da. Bueno, vale, bagoazen. Bueno, mila suerte. Vale, ba, mila esker zuri. Venga, zorionak eta beste bat arte. Venga, ba. Aio. Kaixo. Kaixo, Andoni. Kaixo. Zure izena? Xavier. Xavier, urte askotako. Zu ez duzu harima alaitzeko zerbait izango ezta? Zuretza eta arpegioi galdatzeko dauket bizi-bixi pintxoa. Hoi bixi-bixi jarriko zaizuta. Torri nekin. Bizi-bixi? Bizi-bixi. Bai. Hortik joan. Torri nekin. Bizi-bixi? Bai. Bueno, Xavier, orduan bizi-bixia prestatu behar omen dugu, ezta? Bizi-bixia. Eta zu konturatuko zea zergatik. A ber, osagaiak Osagaiak dauzkeu, egaluzea, garaiko tomatea, egetariko antxoak, hemen daukeu piparrak ibarrakok, azeitunak Malagatik itarritako, eta hemen daukeu piperra bat egin da, binagreta egin da, piper gorrikin, berde eta tipuline. Ozpine, gatza pixkat eta oliba olioa. Eta egaluzea barra-barra. Eta egaluzea. Guain, erakutsuko dizuet nola jartzen den nik hau egosi egiten dugu, ura eta gatzakin. Hemen moztuko dugula. Aizu, Xavier, sukaldari urte asko darramatzen zu, ezta? Bai, esan dut suspirokin gainera. Ez dia gehiagi izango, asko bai, baina gehiagi ez. Bueno, jarriko dugu, hau muestra bat bakarrik egiteko, Hola moztuta, tamaino honetan moztuta. Jaka, horretan irakiten. Hoi azkar egingo da, noski? 3 minutu. 3 minutu. Hola, ja, irekitzen hasten den berriz, sueken du eta hor utzi. Eta hola teatzen da. Eta hemen ja, garbitu gero, hemen jartzen dugu olioa, ozpine, piper berdea eta tipuline. Horri bakarrik. Listo. Hor jartzen dugu eta hor ja prest eukitzen dugu normalki, ere tabernan jartzen dugu holako kazola handi bat, hola dana beteta, eta pintxoa bezala han bertan jartzen dugu. Hemen montatuko dut pixka pintxoa ja berezigoa. Jartzen duguna, komedoren eta hola. Bueno, esaten ari ginean, zuri ibilbidea, beti hemen ibili zara, Martínez Tabernan? Nik hemen jaiota naiz, laugarreko generazioa. Laugarren generazioa? Laugarren generazioa. 1880etik dago taberna hau martxan. Jundako urteinen genuen 125 urte. 125 urte. Bai. Bueno, ez dezagun ahaztu, bizi-bixi hori egingo genuela, nik beharra daukateta. Bueno, egingo duna da, tomatea, lehendabizi, moztuko dugu tomatea, pintxoa egiteko, 2 xerra daula, pintxo bakoitzako. Pintxo bakoitzak, 2 xerra. Hoi da. Hau jartzen dugu gola. Txaka. Eta holaxe. Eta pintxoa montatzeko oso errex. Jartzen dugu hemen gola. Eta jarriko dugu. Bakoitzen, egaluzea. Hola, 3 zatitxo. Hau da, aperitibo bezalakoa, bakoitzen. Holaxe. Taka. Hau da, momentu, hau egaluzea. Orduan, jarriko dugu. Hola, antxoa, getariko antxoa. Hau, delikatesen. Mundiala. Bai. Hola. 125 urtetan, taberna honek, oso histori bitxiak bizi izango zituen noski. Hemen anekdota pila egongo dira barra. Bururatzen zaizu horreintxe baten bat? Bueno, pila bat. 30 y pico olako zaren plena guerra. 36, no? Hemengo herriko famili bat etorri izan, bankete bat enkarratzea, ez? Bai. Eta, klaro,
ja dana montauta komedorea eta hoi, eta derrepente, ez dakit, bando bat gorri, besteko, ez dakit, bando bat torri zien, eta hau zeintzako dau, eta hemen, espatu inbar dute ez dakit zer, famili bat, enkarratuta dau, eta, bueno, famili hoi, abisau, ez etortzeko, guk etorriko elega. Soldadu entzeko. Gero, ordu erdi bat pasata gero, beste taldeko... Me cago en la leche. Osea, frentea bertan zeon. Pasazien hemendik eta hemendik, bueno, orduan baserrita eta txerri bat hartzen zuten, eta, claro, hemendik pasatu da, jatetxe baten, oia montauta, eta ze ingo de honekin, guk etorriko gea ere bazkaltzea. Jo, ahi bala, hostia, amona, akojonauta. Orduan, hemengo ume bat, ez dakit noa bialdu zuen abisatzeko zeinei eta bestei, azkenen denok ezagunek. Orduan, abisatzeko, eta, bueno, ez talde bateko, ez bestek, eta ez familie, ez inerro etorri azkenen. Baina, bildurre dana. Ja. Hori izan ere amona kontatzezuna bat. Bueno, hemen jarriko dugu gola, azeitunatxo bat. Azeituna hauek die ere, jateko duzko. Hola. Bain, vinagretea gainetik. Erresa, danat prestauta eukita. Ja. Ez da problemeik, taka. Bueno, eta bukatuko dugu, nola ez da? Perrejile bizkatekin. Ja. Kolorea eta zaporea. Taka. Hau da, udako kolorek. Fresko, pintxoa. Freskoa. Eta bizila. Zer iruditzen zaitzu. Hoi zatitxo hartu. Bai. Ea ba. Kostatzea, denak biltzea. Ondizio hartu ba mutil. Ja, txikia izan da, ja, desente kostatzen da. Riki. Hauxe. Hoi bai. Hola. Jo, Xavier, ze hona. Bai, eso. Hau gortutzei, bizitasuna ematezu. Ahotik hasita, ja, Beste gorputza jartzeite, Jo, Getariko txakolina ere, eharra. Bueno. Gorazu, eta gora, Martínez. Eskerrik asko. Oain bai. Oain bai. Xavier. Bakizu zer esango dizudan. Bizi bixi honekin, bizi pozaman diazu bizona. Eskerrik asko. Zuk etorritako esan dizut. Eskerrik asko, etorriko naiz gehiago mila, Mila esker. Mila esker. Eskerrik asko. Aguen la leche! Iparraldean nun da. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah, when I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in the Speedo trying to tan my cheeks. This is how I roll. Come on, ladies, it's time to go. We headed to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service. Watch. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Zertan ari zinen horrekin? Ui, tipo jatorra da, Zui tipaldi xamarra, baina oso jatorra. Eta zeari zara horrekin? Plazerra. Zer, Iker irribarria ikustera? Ba bai, eta zu? Apustu batzuk egitera. Ez daukazu dirurik eta. Hori ikustear dago. Epa, Iker! Kaixo? Kaixo, Iker. Asier, eta... Asier, eta Andoni. Bai, zure zale amorratu gara. Eskarri asko. Bueno, haizu, zurekin entrenatzerik baldugu? Zuk. Ni armailetak beratuko naiz, Bueno, vale, erki. Jarrian, txokon erekin da, lasai. Vale, txokoan, ze txokon? Baten bian dira. Pareta inguru zu, lasai. Ni pareta inguru. Erki. Beti pelotan ibili izan zara? Ez, egi esama saskioloiare
praktikatu izan dut, futbolare bai oso gaztetan. Nolatan aukeratu zenuen pilota beste, pilotarekin ere zer ikusirik duten kirol hoien gainetik. Oso zaila da, ez? Azkenen aiatzen da momentu bat, bi kirolak ja inezin dituzuna, eta A edo B. Zer da, azkenen gehiago gustau pelota, eta honik uste lekzio ona izan dela. Bai, esan bai, haizu eta ikasten ere ari zara, ezta? Bai, hemen txegabitz. Eta uztartza di baldau, pilota, ikasketak... Zaila da, baina uztartza badao, argi dago. Nahi dan gauza egiteko beti doten da denbora. Hori ala da, eta zein da zure helburua momentu honetan? Beste txapel bat lortzea, Nik uste pelotari o profesional gehienan ametsa aurrea segitzea dela, eta bat lortu dezunen, beste bat lortzea. Aurten ez balin aurten lortzen den. Eta preparazio aldetik, preparazio bere asko aldatu alda preparazioa duela 15 urtetik ona adibidez, aurreko pelotariekin eta... Bai, asko aldatu, nik uste Jose Antolosan da garaien, Darretegin da garaien, preparazioko oso diferente ziela, eta oain pelota azkenen kirol guztietan bezala, preparazioa atletana da, eta hortako xe bakarrik preparatzen ga. Erki haizu. Eta zurekin nola partida bat bota nezake, hola lau tantura edo... Bai, baina utzi nahi zintar, lasa jo. Vuelta que bang bang nakabu bako danzan segi danzan da barra soroak Eskerrik asko. Ia, horrekin ere. Ze, gustura ematera basi duzu? Puro ere galdu etete. Bai? Eta nola gomidatuko gaituzu? Bazen zerbait hartzea. Bazen. Bueno, ze nola ikusi nauzu, Asko jokatu gabe egizan, Gauaren erregina martxa Gaixo. Leon, zein da Arama herri honetako eta taberna honetako zehazki pintxorik esanguratsuena? Momentu honetan esanguratsuena txerriki solomillo tosta bat, piperra pizkatekin. Kirolari hauei atera bana, nik ez dut jango, nik kaina bat atera. Bale, edateko? Ura. Kirolari bezala. Bale, eta nik kaina alkoholi gabe. Hori ere badaukagu. Hori ba. Kirolaria bakizu, nire kirolaria naiz, eta orduan... Hoize, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, mutile. Nik ez dut pintxo eskatu, baina itxura ederra du, Lehen dikan eskatu da. Bueno. Honin dizola. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno. Hona indizona. Berdin. Ogia ez dut hartuko, Ez gustagun. Ogia ez da esan duena, a ver. Bai? Bai, oso.
Oso. Beira, ze babarrun, bira, ze kolore, Hau da, baina... Atzo mendia junitzen da bide bildunen. Eta mendia... Hau atzo bilduta dena? Dana, atzo bilduta, bai. Baten bat utzi alduzu mendian? Pero, beti uzten dira hiru lau, gazia emateko, beze irauteko. Eta bain, betiko galdera, nun hartu dituzu? Jendia ez beheldu mendia, baina ez dago ezerreta. Ez dago, hemen ezerre, Euskal Herrian ez dago ezerre. Ikusita, nola utzi duzun mendia, bai, argi dago ez daula ezer. Ez, baina hoik ez dira hemengoak, frantzikoak dira, airea frantzikan entortzen, eta, hemen momentuan ezer ez dago, ebi egin behar du. Ja. Lehorreri. Ja. Baina, egon da ere ez dugu esaten nundik. Bai, ez, galdetu inen, bazpare. Gu espezialista gara pintxoetan, tablakoetan. Pintxoetan, eh? Bai. Jaten. Jaten da, bai. Ez du hartu pintxo bat? Hartu dugu? Bai, guazen. Igual esango jo jartzeko kontu bat plantxan. Zer? Pintxo baino bera, zer? Bai. Zu hemen nagusi. Hau plantxan, probatuko dugu? Probatuko dugu. Ipotxaz garbituta eta dena. Probatuko dugu, hori plantxan egon behar du. Igual emango jo, eta jarriko ditu, eta... Eta zilun prestatu jo. Bai, adiós. Jode, telebistako magia. Bai, magia. Hau da, magia. Aizu, hiru betz. Eskatu zegoia. Hau izango dira, atxanak seguru. Seguro, o arbalaitz, o lako bat, Zero, Bai. Guarria, Egarra. Batik eta maitasuna. Oida. Neno alde? Maitasunagatik. Maitasunagatik, venga, maitasunagatik. Argi dago zer ematen duten hemen. Txerria. Oso ondo. Zer jartzen duen. Zer jan ure izan, nik ez dakit esaten duen baskgatik, ala txerribodagatik. Oso ondo. Oso ondo. Erra ez da, bai ez da. Nahi? Nahi aldezu? Agian eneiz ondo esplikatu. Nahi aldezu hemengo busketa bat. Hartu gizona. Zer ematen ordiziko Paco Martínez Soriak. Baina bildurtu eta nahi tal. Nahi aldezu. Nahi. Coja. Comería. Claro, pues coma eso. Oso ondo. Zerbitzu publikoa ere bagara gu, pixkat, Zu, a ber, ondo esaten dudan, nekazaritza eta arrantza sailburu ordea zaitugu, ez da? Bitxor oroz. Gero nea bizenaz esategote, luzea dala, zure kargua ere ez da makala, Guk daukeun ezaugarrie, sektore bezala da, oso sektore txiki daukeu. Euskadin ekoizpenak haundik ez die, orografiagatik batipat, baina egia esan oso kalidade handiko produktua dugu, eta hori gaina pixkanaka kanpon rekonozitzen nahi zaien zuen gauza bada. Alde batetio, lehenko azena aurkezten gendun, nola Elgoibarko Mausitxa baserriko gazta bat aukeratu duten Londresen, munduko 50 elikagai guztiak, ez bakarrik gaztak, elikagai guztietan hor dago, 50 horien artean dago. Eta noski, horrek gure produktuak balioa jartzen dizu. Gure produktuek kalidade dute eta gure agintari eta politikariek hitzjarrio aberatsa dute. Eta ondo saltzen badakite, Ondo saltzen badakite. Bueno, gu ere, begira, hemen lagun berri bat egin du Andonik. Bai, aza, gure produktuak maite ditugu. Bai, gure aza, Hoi oso importantea. Segi horri eta, bueno, hau importantea da, jendek ezagutzea eta zuen lanare eskertzekoa da, benetan. Mila esker. Mila esker zuri. Gero arte. Begira, Andoni, ze kalabaza puska, Andoni. Aldaketak egingo dugu? Kalabaza? Begira, ze kalabaza. Zure demonolako kalabazak hartu zinon, gastolan. Berak, aizu. Ematen zizkiaten, niri. Bueno, zen moduz asko saltzen alde du, o... Oen dio gutxi. Bai, oen dio gutxi. Jendia ikusi mira. Garrasiren bateo botako bat zendu akaso. Bai, bozina bat olazi behar du. Papa, Kalabazina, piperrak! Olako mat.
Bai, eskerrik asko. Gero arte. Ondo izan, Aizu, aipamen berezia danetarik duzu, Denak zure baratzekoak? Zagarra hauek Perlestina ditzen dira? Entzuna zenuen Perlestina zagarra? Ez. Sekula, Palestina bai, baina Perlestina. Bai, horretik negre Perlestina. Ba, ber jende animatzen da zuren postuan zehose erosten. Aipamen berezia duen postua, aipamen berezia duen postua. Hemendik aldin berdeu, estela, ez duzu ezerko fundamentuzko ezer rehingo. Mi esker esun, da, ondo segi, Ondo segi, Aizu, aza hori, noiz utziko ezu izkina baten? Arrima Sagasti, behi gazta ekologikoa, Iria Zabal. Bai, nineok, herriko celebra nineok. Bai, ez da? Idia Zabalgoa izan eta behi gazta salgo. Idek, etzik azkarra naizen, otunto naizen baina. Hau, izalen bizi da, baino kanpoan bizi da. Hau, bota indute herritik. Etorri zea, ondartzako, sombrillakin. Playa gutxi boten ganez, bona, egartzen dira sombrilla. Oso ona, oso. Bai. Sobena, gero zira zarra gore bai. Ja. Eta gero egiten diat, beste Philadelphia moduko bat, eta gero Camembert estiloko beste bat, baina, gaur, pobresa martzukean maie. Zenbat denbora damazu, behi gazta egiten? Ba, zunitzen 2011ko txailan, denengo txapuzain hona, enpresentare xamara, eta gero ja, esne baia plaza etortzen da. 5 urtetan asmatu duzu, Basterik ez da, goxo bakartzen da gaina. Baina, 2011-tik ona, zenbatetan entzun duzu Iria Zabalgo kaletan, ez da oso gano. Bueno, hori lehenaltik egiten genean, Hori lehenaltik, bai, hasi egiten nengo problemaik. Etxeko txorizoa, etxeko saltxitxoia... Euskadiko txistora txapelketa irugarren sailkatu. Apa, kaixo, ikusten dudanez, Euskadiko txistora txapelketan irugarren sailkatua. Podium, aizu. Agian lau o bost aurkeztuko ziren. Aizu mesedez. 3 gutxinez bai. Lizarraga arategia, non duzue? Leitzan. Guk karnizeria dauko dela 1 urte, eta, aurrera horatzekun gauz batzu, Saieski, irugarria, txorizoa, saltxitxoia, solomoa, txistorra, hau dena gure elaborazioko produktuak dira eta hemen sartzen ditugu. Honik izan behar du zaporea? Hori egozita. Frigituta. Edo parrilla baten. Vamos. Aza, ez da gizte pintatzen duen baino gero. Bueno, historia luzea da. Bakizu, ez dugu hortaz itzengo tristetu iten naiz, bale? Bale. Bai, gaina, oskada bat ja eman dio eta bakizu. Bueno, maitasuna urrutira eraman. Azan, ala ez azan. Hor dago koska. Bigarren urtea da, odolki lehiaketa egiten dugula. Odolkiena. Orduan, dazkagu, zaldi bitarrak bi, behasaindik hiru datozte, Olaberritik, Ataundik, Orditzitik, noski. Eta, horien artean, izango da, dastaketa egiten ari dira, baina epaimaileak, eta, zein girazten den aurten. Lehiaketaz aparte, pintxoak ere emate dituzu, euro baten truke edo, ez da? Odolki pintxoak, edo gazta pintxoak ere. Odolki eta gazta gehien bat. Hasiera baten, doain ematen gizte, baina zan erateko kaotiko izaten zen. Jendea batetik bezetik, horren pentsatu euro bat eskatuko diegu. Pintxo somerkea. Eta modu hortan, diru pixketa biltzen gendun, eta diru hori zertai joan. Pentsatu gendun, zedela beste egoera gehiago behar zuenak, eta beste urte batuna haitia abiatu gendun, aurte bandikan erabakitzeko da. Pintxo horietako dirua beti laguntza moduan. Laguntza moduan. Ez da antolaketan txako. Hemen atatzen dena, noski, behar duen antzako izaten. Iñaki Mujika arategia? Begira, Ordiziko Larrunarri elkartetik deitzen dizut. Ez dakit imaginatzen duzun zertarako deitzen zaitudan. Irabazin duzu, bai.
Aizu, kriston poza ematen dit horrelako poza jasotzeak zu ere. Ez horregatik. Gero arte. Nahiago, jendea zoriontsu egiten dugu. Ze polita dugu, jendea zoriontsu egiten. Epa, jaunak, gaztak, zemuzkoak, onenak, izugarri honek. Kategorizkoak. Urtia pasatu, urtia etorri eta gota odio, ite dute. Jatetxea emateko edo baskulinari zenterrea emateko modukoak, ezta? Bai, dudai gabe. Ba, segi horretan, eta galdetzen badu norbaitek negatik, enauzu ikusi, Eskutatu horre, eskutatu. Venga, egin tarte. David, zer moduz gazta hori? Yo creo que para guarrindongada de puta madre. Guarrindongada? Orduan, de 8.000 euros nada. Las guarrindongadas se cotiza. Bueno. Zertarako nahi ote zuen gazta irabazlea? Bate daki. Ba, oraintxe jakingo dugu. Oiga, bia satelite. Bai. Kontxo, Josema, ben pintxo eta pote, bai, misio burutua. Aizu, jakin mina hutsagatik, zertarako nahi zenuen gazta irabazlea? Zer? Zer gertatzen da? Badakizu zertarako nahi zuen gazta irabazlea? Zertarako? Aginetako puente bat erori egin zaio, eta burukoaren azpian jarri nahi du Perez Zagutxoarentzat. Ostia! Xier, Nori, Pincho, Pote, Pincho! Pote!